Bueno, bai, Dominikarre Republikan nau, eta ni zehazki Santiago de los Caballeros irixan nau. Esango neke sortzen edo eraikiten dabien hiri badal. Medikoakin ibiltzen gara, beak iten dauen lanak iten. Azkenian pazienteak atendiu, historia klinikoak bete, pazienteai galderakin. Noski hemengo bizitzia faltan botakot, baina gogua bebadako dara hueltaiteko, lagunak ikusi, hango bizitzara hueltau. Kaixo, Karla, zer moduz? Kaixeneko, ondo, hemen azkenengo egunak aprobetxaiten. Hori da, ja, 2 hilabeteko egonaldixea bukatzia ronezkero. Zer moduz fan da oinartekoa? Bueno, oso ondo, esankotut. Oso gustora, bai praktiketan, bai herrialdian, 2 hilabetiak ondo aprobetxautula usteot, eta oso gustora. Dominikar Errepublikan zauz, lehenik eta bain apur bat kokatu iguzun mapan. Nun zauzen, gutxi gara bera munduan? Bai, bueno, bai, Dominikar Errepublikan nau, eta ni zehazki Santiago de los Caballeros irixan nau. Nahiko hiri, bueno, handixa da, milioi bat biztan inguru, eta justo Irlan erdigunean kokaketan da. Erdixan izango nek. Eta herrialdia bera, Dominikar Errepublika, zela deskribatuko zeke? Oinarte ikusi dozunatik bentsat. Nik Dominikar Errepublikan inguruan izango neke dala paradisu bat moguan, han behala ez auketan da, playa askoako, natura askoako, mendixabe badako inkluso, eta gero kulturalkide oso aberatza dela esango neke. Bereziki hemen ikusi dutenatik musikia oso garrantzitsua da, merengia, batxata, mouko generoak oso entzuna dira eta oso presenteako euran egunerokoan da, herrialdian eta identitate bat dala esango neke. Bitxixa da, ez da askotan ikusten, baina uarte berian beste herrialde bat badau, Haiti, hor bizilagun moduan. Ez dakit egoteko aukera ikukiozun? Bueno, Haiti eta Dominikar Errepublikak ez dako zer ikusik oso diferentia dira eta ez du bertara bateko aukera ikeuki ez tozkuelako ala gomendatu bez. Nahiko egoera berezixa bizi dago Haitik, pandillakin eta arriskuak dauz bertan eta ez tozku egomendatu bertaraketia. Zentzu dira bi herrialdien arteko diferentzia nabarmenak, igual ja ipatu dituzu, hola zeharka badabe, baina... Diferentzia nabarmenena, bizi dauen egoera politikoaz aparte, esango neke hizkuntzia bea dala. Hemen erderaz iten da berba eta Haitin kreol iten daue, hizkuntza hortan iten daue berba dala, frantzesan aldaera bat moguan. Orduan, askotan Haitiko jentia be ona etortzen danean komunikazioa asko zailketan da. Eurak ez dakitxeilako erderaz berba iten eta frantzesa beztan ez angua moukua, frantziakoa moukua zailu iten. Lehen aipatu duzu, Santiago de los Caballeros irixan bizizabela zu, ezta? Bai. Zelakoa da? Nahiko hiri handixa da, esango neke sortzen edo eraikiten dabien hiri badala. Ez da han ikusten ditugun irixa moukua, egisa da, eraikuntza handixak eta be asko dakola, baina ondio ikusten da hori, eraikiten dabien hiri badala, erdigunetik puskatu rinketan zainean ja ikusten dozu zela auzuak eta ikusten dian ja ez dianak irixakin hain akorde ez datozenak, eta hori esango neke. Eta ero, kaotikoa, nahiko hiri kaotikoa. Hemen kotxe asko dau, motor asko dau, trafikoa zorua da, eta hori destakauko neke. Eta bereziki arreta bereziren bat edo mundotzun zerbait? Giraketian aparte oso gaizki edo oso modu zoruan giraketan dabila, esango neke euran Dominikanuen biziteko eria eta dakoin lasaitasuna, prisa hori bizibia danerako lasai asko bizibia, eta horrek behapur bat zehazten dau edo zelako euran identitatea zelakoa dian. Martxuan fan zinen, zer keruan da? Bueno, unibertsitatetik esan oskuen laugarren mailan aukeria euko gebela atzerrira fateko, eta Latinoamerikako herrialde desberdinak eusen aukeran, beti entzuten dianak ez, Mexiko, Argentina, Uruguai, Chile, eta euran artean euen Dominikar Errepublika aukera moduan, eta niri beti arreta deitu doztan leku bat izan da, bereziki hemen dauen bizitziatik, playatik eta inlesken gauza anatik, eta diferentzia izateatik eta baita aurreko urtetakoengatik jasotako feedback ona kontuan eukita, esan esatik ez, hau aukeratuko eta onartu inoztain da, hoxe. Familia medikuntzako praktikak iten zabitz? Zertan oinarritzen da, han iten zabitzen lana? Bueno, gu egunero faten gara Puñal izenakon komunidade batera, hemen iritik
gertu irixan kanpoaldian dauena. Eta, gure medikoakin ibiltzen gara, beak iten dauen lanak iten, azkenean pazienteak atendiu, historia klinikoak bete, pazienteai galderakin, pazientiak esplorau, eta gure lana gehixen bat hori izaten da. Galderakin eta informazioa jaso, pazientian egoerian inguruan, eta gero esplorazioak. Eta gero baita egiten ditu bizitiak, etxetara, bizita domiziliariuak, dauzelako paziente asko edo ezingianak gerturatu zentrora edo euran gaitzatiko gaixotasunatik ezingiana mobilu odana delakoa, gu gerturaketan gara eurana, inbidian txekeo danak itera eta baita familia fitxak betetera. Diala, familixan inguruko informazioa bilketan dauen fitxa edo txosten mouk. Eta hortan oinarriketan da apur bat gure eguneroko lana. Oin bukaeran, honekin danakin gainera, Karla, proiektu bat be aurkeztuko duzue. Bai, hori da. Gu gabit gauzaketan proiektu bat komunitatea bideratuta dauena. Aipatu duten familia fitxa horrein bitartez guk informazioa eskuratu du eta apurrak komunitate mailan dauzen arriskuak identifikau ditugu eta arrisku horrei kontuan hartuta eta komunitatean egoeria zeinan kontuan hartuta proiektu bat gauzatu du, gure kasuan osasun mentalan inguruko proiektu bat. Eta apurrat helburua da proiektu horrekin komunitatean osasun mentalan egoeria zelakoan ikustia eta hainbat ekintza edo garaketia puñalen komunitatean dauen osasun mentalan egoeria hobeketak. Horrez danaz aparte, beste hainbat ekintza bebai. Hori da, unibertsitatean partetik jasoten ditugu proposamenak ekintza batuta afateko, adibidez egon ginen odol donazioan kanpainan parte hartzen, gero baita gonbidatu gaue prebentzio kardiobaskularran sinposio batera, eta orokorrian unibertsitatean ikendian ekintzatan beti parte hartzen saiaketan gara. Eta zeuendako denporarik, bakotzue? Hau da, aizialdixaz gozatzeko denporarik? Bai, praktikak goizetan ikentu, beraz, atzaldetan guretako aztixa hartzen du, eta geixen bat irixa ezauketakoa, eta gero asteburutan ikenduna beti kanpora fan. Normalian kostaldera, playa ingurura, adibidez, pantzan asteburuan hemen Jarabakoan egon ginen, hemen gertu hauen leku bat, menditsu hau adana, parapente eta holako ekintzak egiten, eta hortako aprobetxa ditu, asteburua. Eta biajaiteko bebai? Bai, aukerarik ez du izan beste herrialde batzutara biajaiteko, baina aprobetxau du eta aprobetxa egiten gabitz, herrialdia bere osotasunean ezauketako, eta orokorrian gutxi gora bera leku danetan egon gara, iparraldian Kabete o Puerto Plata mouko lekutan, iparrekialdian igual Lasterrena zen, eta azkenengo asteetarako akupentzauta hegoaldera fatia. Hegoaldeko hondartzak esate haue politena diala, eta bertara fango gara. Azkenengo egunak aprobetxa itera. Aipatu dituzu hainbat eta hainbat txoko, badau ona ekarreko zeben txoko bereziren bat, bereziki guztu esatzuna? Homera, nik esango neke ezin jotola bat aukeratu, baina esango neke hondartzak. Hemen hondartzak beste kontua dira, ur kristalino hori, areia zuri-zurixa, eta nahi hondartzia hainbeste guztaren esaten ez, horreik danak ekarriko nituen. Penaz, Euskal Herria voltaiteko? Baita ez, egisa 2 hilabete motz iken diala ez dauela hainbesterako aukeraik emuten, baina nik uste ondo aprobetxau ditula eta noski hemengo bizitzia faltan botakot, baina gogua bebadako dara bueltaiteko, lagunak ikusi, hango bizitzara bueltau. Etorkizunean Dominikar Errepublika horrengo da, eta igual, bueltauko zara. Noski baiet, nik uste bueltauko naizela. Santiagora espero baiet eta Dominikar Errepublikako beste leku askota espero baiet. Oso ondo, Karla, mila esker, zure esperientzia guekin partekatzia batek. Mila esker zuri. Vengo gara, gero arte. Gero arte.